Gabon deizuela guztioi, Nafarroako gobernuak bat egin du parlamentuak Altsasuko gazteen aldeko mobilizazioaren arira onartutako adierazpenarekin eta gehiengo sindikalak egindako deialdiarekin. Nafarroako gobernuko bozeramaile Maria Solanak prentsa aurrean salatu du Altsasuko auzian hartutako erabaki judizialak neurriz kanpokoak izan direla eta hortaz Foru Erkidegoko erakunde nagusi gisa larunbateko manifestazioan parte hartuko dutela esan du herritarren eskubideak bermatzeko beharra aldarrikatzeko. Oso aintzat hartuta bizi dugun gaurkotasun politikoa eta bizi dugun egoera, Nafarroako gobernuak uste du momentu honetan egon behar duela, eskatze aldera bermadadila proportzionaltasun printzipioa izan ere uste baitugu urratzen ari baitela. Ze 500 egun baino gehiago prisio preventiboan daramaten gazte hoien egoera ikusita ez daiteke esan proportzionaltasunaz ari direnik jokatzen. Eta hori dela eta erabaki dugu datorren larun batean Iruñean arratzaldean deitua dagoen manifestazioan parte hartuko dugula. Larun baterako Altsasuko gazteen alde egindako mobilizazio deia lortzen ari den babesa izpide, gurean gaur albiste gehiago ere baditugu ordea eta hoiek aurreratuko dizkizuegu titularretan. Etaren armagabetzea DDR estandarraren arabera egin dela baloratu du Foro Sozialak, armagabetzea, desmobilizazioa eta gizarteratzea barne hartzen dituen estandarraz Donostian egindako jardunaldian. Filipinetako, Kongoko Errepublikako, Kolonbiako eta Ipar Irlandako kasuak aztertu dituzte herrialde hoietatik etorritako zenbait adituren laguntzaz. Foroaren ustez, DDR etapa bakea eraikitzeko estrategia zabalago batean kokatu behar da desmobilizazioa. DDR parametroan arabera egin zen, erabatekoa izan zen, nazioarteko egiaztatzea egon zen. Frantzian gobernuak parte hartu zuen, gardena izan zen, eta segurtasuna eman zien bai erakundei, baita gizarte zibilari ere. Etaren desagerpena DDR terminoetan ebaluatua ahal izateko behar diren hausnarketarako osagaiak jarri nahi ditugu mahai gainean. Estandar horien arabera, DDR deritzon etapa bakea eraikitzeko estrategia zabalago barnean kokatu behar da. Euskal preso politikoen kolektiboaren nahia bidea egitea eta horretarako aterik ez istea izango litzateke Oiana Garmendia eta Antxon Lopezen ustez. Sortuko presoen batzordeko ordezkariekin hitz egin dute, Gara egunkarikoek, apirilaren 17ko preso politikoen nazioarteko egunaren arira. Eta erakundearen eztabaidaren amaiera, uda aurretik etortzeko zain, Espainian preso daudenek egindako gerturatze eskaeren ukazioaz, Xabier Rei presoaren espetxeko heriotzaz, zein kontaketaren batalla zaritu dira. Garmendiaren ustez, konfrontazio zikloa betikotu eta ziklo berrirako atea irekitzea zaildu nahi diete. Ikusten ari gara nola erabili nahi duten egiten dan guztia, biktimei humilazioa eragiten diegula eta nik benetan galdetu nahi dut. Sánchez Korbi egotea dagoen lekuan hori ez da biktimentzako humilazio bat, hori ez da berbiktimizatzea herri honetan dauden biktimak instituzioen partetik eta beste partidu politikoen partetik inongo onarpenik gabe ere, hori ez da biktimak humilatzea eta mintzea gehiago, hori ez da ditugun zaurietan gatza botatzea. Espainiako Auzitegi Nazionalak CDR Kataluniako Errepublikaren defentsarako batzordeen kontrako operazioa abiarazi zuen asteartean lagun bat atxilotuta terrorismo akusazioa egotzita. Atxilotua ostegunean pasatuko da Espainiako Auzitegi Nazionaleko Diego Egea epailearen aurretik. Polizia operazioa zabalik dagoela eta atzo atxilotu asmo zuten bigarren lagunaren bila jarraitzen duten honetan, Alerta Solidaria taldeko kideek egoera ikuspegi juridikotik aztertzen dihardute. Jurídicament s'estan estudiant totes les opcions. A mesura que es vagin coneixent les informacions, que es vagin veient de què se les acusa, doncs suposo que s'aniran prenent decisions sobre la situació tant de la Tamara, ara mateix empresonada, com de la situació de l'altra persona que ara mateix no està localitzada.
Fiskaltzak duela astebete jakinarazi zuen ikertu egingo zuela batzordek egindako ekintzetan matxinada deliturik baote dagoen, baina auzibidean matxinadaz gain terrorismoa egitea ere leporatu diete protesta ekintzen bidez kalean Errepublika Independentea babesten ari diren herritarrei. Eztabaida hor kokatu da beraz, zer ote den terrorismoa eta zerrez PPko ordezkari Rafael Hernandok argi du CDRren ekintzak terrorismoa direla. Llámelo usted kale borroka, violencia callejera, extorsión de las libertades de los ciudadanos, en definitiva, coacciones, violencia y comisión de delitos. Baina Juan Miguel Domínguez Ventura abokatuaren ustez, epaitu asmo dituzten ekintzetan ez dago terrorismo delitu izendatzeko zantzurik. Desde el punto de vista jurídico, otra cosa es que ideológicamente se le quiera dar otro significado, pero desde el punto de vista jurídico yo creo que tiene muy poco que ver estas conductas o estas conductas que se pretendían poner en marcha y que muchas de ellas no llegaron a hacerlo, con el elemento de pilar fundamental del delito de terrorismo. Egurrezkoa zena brontzezko bilakatu dute betirako bizi dadin. Europa zaharreko hizkuntzak bezala, hoiek denak biltzen zituen mapa ere kontserbatu nahi izan dute donostiarrek eta udalaren eskariz 2016an egurrez sortu zuten eskultura brontzera ekarri dute orain. Gaurkoan eta betirako hor geldituko den elementu horrek bere historia, 2016aren eskutik etorri zitzaigun historia, Bagera elkartearekin batera sustatu zen jardueretako bat izan zedako egurrezkoa egitea. Berez eta proiektuaren arabera aurre ikusi izan efimeroa izango zela elementu hori, ez da betirako geldituko, baina onartu beharra dago, harrera oso ona izan zuela elementu hark, eta legaduak edo legaduaz hitz egiten dugunean, esan dezakegu legaduetako bat izan zela zuzen ere horrelako elementu bat gure hirian mantentzearen beharra sortzearena, ez? Hori ikusi izan, egurrezkoa izaterakoan elementu hura mantentzea ezinezkoa zedako, baina ikusi gendun bazegoela beste aukera bat eta horregaitik gaurkoan jarri dugun elementu hori eta betirako geldituko den elementu horrek 100 metro eskaxetara ordezkatuko du bere momentuan izan genduen hura, baina esan nahi eta izpiritu berdinarekin. Europako hizkuntza aniztasuna islatzen duen lana da Manes Izagirreren hitzetan. Lortu dugun ikuste, aniztasun hori pixka bat representatzea eta ikustea, Europan badiela ia 100 hizkuntza hitz egiten dienak ofizialetatik gain. Mapako du aldamenean leyenda bat ere, pixka bat obra arte bat izateaz gain, bada irakurtzeko modu bat, hizkuntza bakoitza non hitz egiten den eta ze herrialde hartzen ditun eta ikustea pixka nola hizkuntza desberdinak elkartzen dien leku desberdinetan eta leku batzutan 3 hizkuntzatik gora ere hitz egiten dira. Leyenda hortan pixka bat jasotzen dira hizkuntza guztiak eta bakoitzaren zenbakia. Donostia 2016 eta Bagerak elkarlanean egin zuten orduko mapa eta oraingoan ere Bagerako kide eta artista Iñaki Rifaterra izan da sorkuntza arduratu dena. Mapa honek dakana da hiru dimentsiotan landu indala eta hirugarren dimentsio honek alturak ematen digu hizkuntza aniztasunaren informazioa. Hizkuntza baino gehiago hitz egiten dira lurraldetan, horrek ematen digu informazioa altuerak. Brontzezkoa da, landu dugu azidoekin, idatzi dugu fonduan 8 hizkuntza txikietan maparen leloa. Hizkuntza txikiek munduan handitzen dute. Bagera elkarteak ospakizun ekitaldia antolatu du apirilaren 21erako kultura aniztasunaren nazioarteko egunarekin eta artelanaren bueltan egileak azalpen gehiago eskainiko ditu egun horretan. Bilboko udalak eta Euskaltzaindiak elkarlanean aritzeko konpromisoa berretsi dute Bizkaiko hiriburuan euskara elkarrekin bultzatu ahal izateko. Juan Mari Aburto Bilboko alkateak eta Andres Urrutia Euskaltzainburuak hitzarmena sinatu dute euskararen erabilera soziala indartzen eta bultzatzen jarraitzeko eta hizkuntzaren kalitatea zaintzeko. 100 urte geroago, Euskaltzaindia lortu duena izan da egunero garai gozoagoetan, garai latzagoetan atea zabalik izatea zeren alde, euskara eta euskal kulturaren alde. Gaur hori erraz ulertzen dugu, behar bada 1929 urtean, 1942, 43, urtean, hain aize etzen nolatzen. Bilbok eta euskarak
eskutik helduta edo lotuta joan behar dutela. Beti esan dut Bilbok euskarak behar duela eta baita ere euskarak Bilbo behar duela. Anari Alberdi jasoko du Donostiako udalak ematen duen adarra saria ekainaren 21ean. Mikel Laboa izan zen lehen sari hori jasotzen, 2014 urtean, 6 urte baziren hila zela eta Donostiako udalak haren ibilbide oparoa saritu nahi izan zuen. Segidan etorri ziren Ruper Ordorika, Benito Lertxundi eta Fermin Muguruza urrenez urren. Musikariaren ibilbideari ematen zaio adarra saria eta 21 urte badira Anari diskoak argia ikusi zuela. Horixe izan zuen bakarkako lehen lana. Tabakalerako zuzendari Edurne Ormazabalek, Amaia Ispizua musika sustatzaileak eta Donostia Kulturako musika ataleko zuzendari Ester Ferrandino batzordeko kideek proposatu dute Anariren izena, euskal musikari egin dion ekarpen begibistakoa nabarmentzeko. Gure oroitzapenak Joseba Sarrionandia idazlearen obran oinarritutako film kolektiboa izango da, une honetan work in progress fasean dagoena. Bilboko Adabaki ekoiztetxeak produzitu du eta Elkar argitaletxeak, Gaztibeltza filmak eta Zenbat Gara elkarteak ere parte hartu dute. 12 zinegile pieza bana sortzen ari dira Sarrionandiaren korpus literarioan murgildu eta itsaso sakon bezain zabal horren puzzlea osatzeko. Film hau izango da Joseba Sarrionandiaren literaturatik eta iruditeriatik eta azken batean bere unibertso literariotik abiatuta zinera ekarriko dute 12 zinegile. Saski Baskonia babesle berria du eta aurrerantzean taldeak Kirolbet Baskonia izena hartuko du. Apustu etxea jarraipena emana izan die, historian zehar Gasteiztarrekin harremana izan duten beste enpresa emblematikoei. Hoiek horrela, aurrerantzean ere, ACB zein Euroligan lehiakorra saltzeaz gain, berriro ere tituluak eskuratzeko borrokan egon nahi dutela iradoki dute. Ekinbide horretan, denboraldi honen amaieran, playoffak ateioka daudenean, onena eman beharko dute. Xabi Prieto Realeko jokalariak hedabideen aurrean agerraldia eskaini du denboraldiaren amaieran futbola utziko duela berresteko. Senide, lagun, taldekide eta kazetari ugari eta Jokin Aperri bai presidentearen presentziarekin Donostiarra eskertuta azaldu da eta bere betiko ilusioa Realean jokatzea izan dela nabarmendu du. Orain 530 partida eta 15 denboraldiren ondoren taldearen historian partida gehien jokatu duen futbolari gisa erretiro hartuko du. Esan nahi dut, urte honen amaieran futbola jokatzeari utzi egingo duela eta arrazoi asko dauzkadala oso pozik juteko. Uste Jokinek esan bezala gaur egun alaitxu bat izan behar dela. Ni urte askotan asko disfrutatu dut, oso alai, oso zoriontsu izan naiz futbolari izaten eta Realeko kamiseta defendatzen zelai guztietatik eta uste dut gaur eskerrak emateko eguna dela ez. Eskerrak zuri, Jokin, usteagatik aukera jarraitzeko edo futbola usteko aukera nere esku, horrek kriston konfiantza erakusten du, nere buru gangan eta hori normalean futbol munduan ez da gertatzen ez. Bestalde, eskerrak eman nahi nizkioke direktibo guztiei, Robertori, Loreni, Eusebirori, Imanoli, korpo tekniko osoari, nola ez nire taldekide, nire lagun guztiei, zuen gabe ez da posible. Nire familiari, gurasoei, anaiari, emazteari, txikiei, eta zaletuei, nola ez. Erreala gure zaletuen gabe beste gauz bat izango zala eta segura aski ez da izango zaletu beroena, ez indartsuena, baina hori da gure afizioa eta nola gurea danez, onena da niretzako eta eskertu nahi nuke emandako maitasun guztia eta errespetu guztia. Decía